arazoak sortu ditu errepide sare nagusietan, baina honez gain albiste batzuk ere utzi dizkigu egunak. Arazo handia sortu ditu elurrak errepidean. Nafarroako gobernuak errepidean ez bidaiatzeko aholkatu du. Konstituzionalak baliogabe utzi du doako osasun arreta bermatzen duen lege nafarra. Enrique Goñik atzo aldarrikatu zuen Nafarroako kutxari gertatutakoak ez duela erlaziorik iritzi publikoak urte hauetan jaso duen informazioarekin. Abiadura handiko trenaren lanak azkartu nahi ditu Madrilek. Inigo de la Sernako hartarazi du tramite ugari egiten ari direla eta 2023rako nahiko luke Nafarroako korridorea martxan jartzea. Abiadura handiko trenaren aurkako 2734 alegazio aurkeztu ditu Sakana trenaren alde plataformak. Amnistia Internacionaleko Espainiako ordezkari Estebal Beltranek agenda bateratua eskatu die eragile politikoei Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian. Lab sindikatuak zerbitzu sozialen ratioa arautzen duen dekretua hobetzeko exigitu dio Nafarroako gobernuari. Bi atxilotu Nafarroan internet bidez haur pornografia trukatzea leporatuta. Iruñeko udalak merkataritza plan estrategikoa aurkeztu du. Hurbileko merkataritza finkatzea, Iruña eskualdeko erakargune bihurtzea eta merkataritza hirugarren sektoreko beste arlo batzuekin uztartzea dira hiru helburu nagusiak. Zuri ernatu da Euskal Herria asteazken honetan eta honek arazoak sortu ditu errepide sare nagusietan. Arratsaldeak aurrera egingo da, eguraldiak hobetu egingo du eta elur maila gorako joera izango du. Errepide sare nagusian eta bigarren mailako hainbat errepideetan arazoak eragin ditu elurrak eta horregatik ez bidaiatzeko aholkatu du Nafarroako gobernuak. Jakinarazi duenez Iruñerako sarbidean arazoak sortu dira eta Nafarroa eta Gipuzkoa lotzen dituzten bideetan ibiltzea ere konplikatua da. Errepide sare nagusian Nazional 121 ibilgailu astunen zirkulazioa mugatu egin du Nafarroako gobernuak Ezkabako tuneletik hasi eta Irunerako noranzkoan. Iruñeko bidean 44. kilometrotik hasita errepidean moztu behar izan diete ibilgailu astunei. Leitzarango autobian, Gipuzkoan, bi noranzkoetan itxita dago errepidea eta Nafarroan Irurtzun paretik hasita mugatu egin diete ibilgailu astunei bi noranzkoetan. Gainera elurrak kentzeko makinak pasatzeko trafiko mozketak egiten ari dira. Gobernutik errandutenez elurrak kentzeko 124 makina ari dira lanean. Goizean elurko eta 200 metrotan kokatu da eta arratsaldean gora egingo du 900.000 metrotara arte. Eta elur kontuak alde batera utziko ditugu momentuz eta beste albiste batzuekin jarraituko dugu aurrera. Konstituzionalak baliogabe utzi du doako osasun arreta bermatzen duen lege nafarra. Konstituzioaren aurkakotzat jo du Espainiako araudiarekin batera ezina dela iritzita. Auzitegi konstituzionalak baliogabe utzi du Nafarroan bizi diren herritar guztiei doako osasun arreta aitortzen dien 8/2013 foru legea. Erabakia hartu duten epaien iritziz estatuko araudiarekin batera ezina eta konstituzioaren aurkakoa da. 4 magistratuk alde batetik eta beste magistratu batek bestetik boto partikularra eman dute. Kontuak kontu ordea, Auzitegi konstituzionalak onartu egin du Espainiako gobernuak legearen aurka jarritako helegitea. Boto partikularrei dagokienez 4 magistratuk boto partikularra eman dute fundamentazioarekin eta epaiarekin ados ez daudelako eta 5. ostera Nafarroako osasun alorrean eskumenak dituela arrazoitu du. Legearen artikulu bakarrean dionez Nafarroan bizi diren pertsona guztiek doako osasun arreta izateko eskubidea dute izan lehen mailakoa edo espezializatua, bere adina, nazionalitatea edota egoera administratibo zein legala edo zein dela ere. Xerapen gehigarriak ostera urriaren 19ko 18/2012ko botiken legeari erreferentzia egiten dio. Enrique Goñi Nafarroako kutxako zuzendari nagusi ohiak atzo aldarrikatu zuen Nafarroako kutxari gertatutakoak ez duela erlaziorik iritzi publikoak azken urte hauetan jasotako informazioarekin.
2013ko otsailaren 20an egin bezala Enrique Goñik atzo aldarrikatu zuen Nafarroako kutxari gertatutakoak ez duela erlaziorik iritzi publikoak urte guztiotan jaso duen informazioarekin. Hainbat aldiz soldatapeko salatzaileei bota zien errua. 2002tik 2010era Nafarroako kutxako zuzendari gisa eta 2012 arte Banka Zibikako presidente gisa egindako kudeaketa defenditzeko Espainiako bankuaren txosten batzuetan 3 hilean behin errepikatutako aipuak irakurri zituen. Iritzi gutxi eta informazioa asko emango zuela iragarri zuen hasieran Goñik. EAJko Idoia Sagastizabalek galdetu zion ea zer iritzi zuen bere kudeaketaz. Orduan 2002tik 2013 bitartean Espainiako bankuko hainbat txosten ekarri zituen gogora. Goñik nabarmendu nahi izan zuen Espainiako bankuak 2002an bere izendapenari eta zuzendaritza taldean izandako aldaketari ongi etorri egin ziola eta merkatuko eta irabazteko dinamika komertzial ona hartu zuela. Krisiaren aurrean, Kanek eraikuntza eta higiezin sektorearekiko menpekotasun txikiagoa zuela eta arrisku kudeaketa hobea egin zuela zioen. Hori ez dio Enrique Goñik Espainiako bankuak baizi, horixe nabarmendu nahi izan zuen Goñik berak. Espainiako finantza krisiari buruzko batzordea izan zen eta Sagastizabalek gogora ekarri zion Goñiri Espainiako bankuak berak zalantzan jarri zituela egindako txostenak eta onartu zuen ez zuela nahikoa baliabiderik finantza erakundeen zaintza egokia egiteko eta finantza krisiari buruzko irakurketa desegokia egin zela. Goñik berari eutsi zion ordea, hanen ustezko kudeak eta ona aldarrikatzeko. Arrazoitu zuen 2002an berankortasun tasan Espainiako kutxen sistemako 17. postua bazuen 2012an 8. zegoela. Ironikoki, urte hartan CaixaBankek xurgatu zuen kan eta erakundearen ahalik eta kontrolik handiena izateko zereginan porrot egin zuen. Orain 5 urte geroago garai hartan beste kutxa batzuk egoera okerragoan egotea argudio gisa erabili du bere kudeak eta defenditzeko. Abiadura handiko trenaren lanak azkartu nahi ditu Madrilek. Iñigo de la Sernako hartarazi du tramite ugari egiten ari direla eta 2023rako nahiko luke Nafarroako korridorea. Nafarroak Madrilek nahi duen abiadura handiko trena izan dezan tramiteak azkartzen ari da sustapen ministerioa. 2023rako nahiko lukete Nafarroako korridora egina eta horretarako azeleragailua sakatu du Iñigo de la Serna ministroak. 2023a izan da epemumoa. Urte horretarako pres nahi duten Nafarroako AHT-erako korridorea. Espainiako sustapen ministerioak esan du lanak azkartze aldera bi administrazioaren errespetua eta leialtasuna espero dituela, baita kolaborazioa ere. Zaragoza eta Castejon arteko tartearen txosten informatibo eskatu duela ere esan du de la Serna ministroak eta martxoaren amaierarako espero duela. Ingurumenarekiko zer nolako eragina izanen duen argitzeko txostenaren zai daude hortaz. Iruña eta Euskal Autonomia Erkidegoko Y-koaren arteko lotura nolakoa izanen den ere oraindik ez dagoela zehaztuta nabarmendu du. Aztertzen ari dilela bi alternatibak eta erabaki hartu aurretik tarte horretarako ere ingurumenarekiko nola jokatuko lukeen aztertzen duen txostenaren zein daude. Urtea amaitu aurretik izanen dutela informazio ere aurreratu du. Eta honekin lotuta abiadura handiko trenaren aurka 2024 alegazioa aurkeztu ditu Sakana trenaren alde plataforma. Abiadura handiko trenaren aurkako 2734 alegazio aurkeztu ditu Sakanako trenaren aldeko plataformak eta sustraierakuntzak. Abiadura handiko trenaren proiektua ez eskualdearentzat, ez Nafarroarentzat, ez Espainiako estatuarentzat nahi ez dutela adierazi dute eta egungo trena molda dezaten eskatu dute. Merkeagoa, ekologikoagoa, iraunkorragoa eta baterarigarriagoa izan darin. Guztira 2749 alegazio eraman dituzte. Araban, abiadura handiko trenarik ez plataformak aurkeztutakoak gehituta 8.000 alegazio. Indarrean dagoen trena bikaintzeko galdegin dute berria eraiki beharrean. Albiste gehiago utzi dizkigu asteazken honek, Amnistia Internazionaleko Espainiako ordezkari Esteban Beltranek agenda bateratu eskatu die eragile politikoei Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian.
Amnesty Internationalek uste du komenigarria izango litzatekeela giza eskubideen urraketen arloan agenda bateratua ezartzea eta horren inguruan eragile politiko guztiak ados jartzea. Hori esan du erakundeak Espainian duen ordezkari Esteban Beltranek Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian. Bere txostenaren berri eman du Amnesty Internationalek Nafarroako parlamentuan eta aukera baliatu dute agenda bateratuaren eskaera mahai gainean jartzeko. Beltranen ustez, agenda hori nazioartean erabili ohi diren estandarretan oinarritu beharko litzateke eta hainbat puntu jaso beharko lituzke eta gainerako talde armatuen biktima guztien eskubideak aitortzea, egia azaleratzea argitu gabeko atentatuen kasuan, tortura egin dela onartu eta torturaren biktimei egia eta erreparazioa bermatzea eta bar. Amnesty Internationalaren arabera agenda hori adosteak eta alderdi politikoek, Euskal Herriko erakundek eta Espainiako gobernuak bere egiteak ia mende erdian zabalik gelditu diren zauriak isten lagunduko luke. Giza eskubideen urraketa guztiei egia, justizia eta erreparazioa bilatzeko lantegi horretan bidea desorekatua dela esan du Beltranek. Adibidez, etaren indarkeriaren biktimen 98% inguruko ordain ekonomikoa jaso dute, baina GAL eta BVRen ukatu egin dizkiete dirulaguntzak eta kasu askotan biktima izaera bera ere. Torturari dagokionez ezaugarri nagusia ikerketa falta izan dela esan du eta nabarmendu du zein garrantzitsua den onartzea torturak egon direla, berriro gerta ez daitezen. Nafarroako parlamentuko indar politiko gehienak bat etorri dira Amnesty Internationaleko Espainiako zuzendariak azaldutakoarekin, baina nabardura askorekin. Gero abaiko Virginia Alemanen nabarmendu du Espainiako gobernuak ez dituela betetzen arlo honetako nazioarteko itunak. EH Bilduko Bakartxo Ruizek aitortu du agenda bateratuaren garrantzia eta hori lortzeko urratsak egiteko prest daudela esan du, baina erantsi du beste indar batzuen borondate politiko falta ikusten duela. PSN ere prest agertu da bide hori jaurratzeko. Ahal duguko parlamentari Laura Perezek esan du PP oztopo dela egia jakiteko. PPko eta UPNeko ordezkari berriz etaren jarduera gaitzestearen beharra nabarmendu dute. Altsasuko gazteen auzia ere hizpide izan du Beltranek, esan du ezin dela ahaztu eraso bat izan zela, horrek lesioak eragin zituela eta zauritutako guardia zibilek eta haren bikotekideek ikerketarako eskubidea dutela. Baina era berean neurriz kanpoko iritzi die Espainiako Auzitegi Nazionaleko fiskaltzaren akusazioei. Amnesty Internationalaren ordezkaria kezkatua agertu da epaiek atzera bota dituztelako defentsak aurkezturiko froga ugari. Bidezko epaiketa izateko eskubidea errespetatzeko eskatu du. Eta hala, sindikatuak bertzalde zerbitzu sozialen ratioak arautzen duen dekretua hobetzeko exijitu dio Nafarroako gobernuari. Sektore sozio-komunitariotik zerbitzu sozialen egungo egoera aintzat harturik eta ikusirik Nafarroako gobernuak ez duela bete zerbitzu sozialen ratioak arautzearen aldeko kanpainaren ondorioz duela 2 urte hartutako hitza, hain zuzen ere zerbitzu sozialak arautzen duen dekretua behingoz alda dezaten exikitzeko beste kanpaina bat martxan jarriko du sindikatuak. Sindikatuaren iritziz zerbitzu sozialen kalitatearen berme bakarra baita langileen lan osasuna zaintzen duen ratio egokiak lortzea. Duela 2 urte martxan jarritako kanpainaren ondoren Nafarroako gobernuak konpromiso hartu zuen zerbitzu sozialak arautzen zuen lege dekretu aldatzeko. Horretaz gain, sindikatuekin arazori buelta emateko elkarlanean arituko zela izan zen hartutako beste konpromisoa. 2 urte pasa ondoren sindikatu abertzaleak ez du albisteri jaso eta are gehiago zerbitzu sozialen egoera geroz eta okerragoa dela baieztatu du. Bestalde batetik, lan osasunaren ikuspegitik, zerbitzu sozialen sektorea hankaz gora dagoela iritzi dio sindikatuak. Lankargak ikaragarriak direla, arrisku sozio-sozialak kezkagarriak direla, eraso psikiko zein psikologiko oso larriak ematen direla, sektoreko berezko gaixotasunak direnak ez dira aitortzen eta abar luze bat. Hau guztia sektore honetan gaur egun lan egiteak arrisku lan bat bilakatu duela azpimarratu du LAB sindikatuak. Hau guztia iraultzeko sindikatuak kanpaina bat abiaraziko du hurrengo hilabetetan garatzen joanen dena Nafarroako gobernuari exigitzeko hobetu dezan zerbitzu sozialen ratioak arautzen dituen dekretua. Kanpaina 2 helburutan oinarritzen da. Alde batetik lan osasunaren egokitze eta berritze bat eskatuko dute. Horretarako langileekin ahalduntze prozesu bat egingo da eta bestetik sektoreko enpresatan lan osasuna arautzen dituzten legeak betetzea eskatuko dute. Bestetik, ikuspegi honetan oinarrituta, Nafarroako gobernuari dekretua behingoz aldatu dezan eskatuko diote. Gaurko prentsa
aurrekoaren bidez, nahi dugu hurrengo adierazi, ez? Duela 2 urte, martxan jarri genuen kanpainaren ondoren, Nafarroako gobernua konpromiso hartu zuen zerbitzu sozialek arautzen zuen dekretua berritzeko. Horretaz gain, ere hartu zuen konpromisoa sindikatu eta sektorean aritu egiten diren eragile sozial ezberdinekin harremanetan jartzeko arazo honi buelta emateko. 2 urteren bueltan ez dugu albisterik jaso. Eta are gehiago, zerbitzu sozialen egoera geroz eta kaskarragoa da. Irakurketa hau, administrazioak azkenengo 2 urte hauetan atera dituen enkante publiko edo itunpeko kontzertazioan duen egoitzetan ikusi daiteke argi eta garbi. Zerbitzu sozialen prezioen homogenizazio prozesu bat burutu egin dute. Non langileak beti bezala galdu egiten dute. Beste alde batetik, lan osasunaren ikuspegitik zerbitzu sozialen sektorean kasgora dago. Lankargak ikaragarriak dira, arrisku psikosozialak kezkagarriak dira, eraso fisiko zein psikologikoak oso larriak ematen ari dira. Sektoreko berezkoak diren gaitasunak ez dira aitortzen eta bar luze bat. Hau guztia, sektore honetan gaur egun lan egiteak arrisku lan bat bilakatu du. Hau guztia iraultzeko gaur hemen aurkeztu egiten dugu kanpaina hau. Kanpaina bi helburutan oinarritu egiten da. Alde batetik, lan osasuna egokitze eta berritze bat eskatuko dugu. Horretarako langileekin alduntze prozesu bat egingo dugu eta bestetik, sektoreko enpresetan lan osasuna arautzen dituzten legeak betetzea eskatuko dugu. Eta bestetik, ikuspegi honetan oinarrituta, Nafarroako gobernuari dekretua behingoz aldatu dezan eskatuko diogu. Sektoreko gaur egungo errealitatearekin bukatzeko, zerbitzu sozialen kalitatearen berme bakarra langileen lan osasuna zaintzen duen ratioa delako, edo uste dugulako. Bertzelako kontu batekin jarraituko dugu, 2 atxilotu izan dira Nafarroan hau pornografia trukatzea leporatuta polizia operazioa zabalik dago. Espainiako poliziak 8 pertsona atxilotu ditu, horietako 2 Nafarroan internet bidez aur pornografia trukatzea leporatuta. Ameriketako estatu batuetako gobernuz kanpoko erakunde batek salaketa bat jarri zuen sare sozial ezagun batean aur pornografiako hainbat argazki argitaratu zirela ohartaraziz eta aritik tiraka 2 anai atxilotu zituzten Nafarroan. Espainiako, Amerikar estatu batuetako eta Latinoamerikako beste pedofilo batzuekin harremanak zituztenak. Operazioaren lehen fasean irudiak argitaratu zituen erabiltzaile identifikatu zuten berako bizilaguna bera. Poliziak material pornografiko ugari topatu zuenaren etxe bizitzan egindako miaketetan eta ondorioz atxilotu egin zuen. Atzemandako material horretan, bideoak eta argazkiak adin txikikoak ageri ziren Espainiako poliziak oharbidez jakinarazi duenez. Horrez gain, atxilotuaren anaiak mezularitzako aplikazio baten bitartez aur pornografia zabaltzen zuela jakin zuten. Bere burua adin txikikotzatu aurkezten zuen antza eta beste adin txikiko batzuekin harremanetan jarri eta irudiak bidaltzeko eskatzen zien. Horrela, 2 anaiak hainbat erabiltzailerekin jarri ziren harremanetan 2013tik eta horiek guztiak identifikatzeari ekin dio poliziak. Horren arabera, erabiltzaile horietako asko Ameriketako estatu batuetan eta Latinoamerikan bizi ziren eta hori dela eta Espainiako polizia herrialde horietako poliziarekin elkarlanean ari da ustezko arduradunak atxilotzeko. Bestalde, Espainian egindako ikerketaren baitan aur pornografia trukatu zuten beste 9 pertsona identifikatu zituzten eta miaketak egin zituzten Madrilen, Pontevedran, Valentzian, Kanarietan, Ourensen eta Nafarroan. Horiekin lotuta beste 6 pertsona atxilotu eta 3 pertsona ikerketapean jarri zituen. Polizia operazioa zabalik dago oraindik. Eta albisteekin bukatzeko Iruñako udalak 2017 eta 2021erako merkataritza plan estrategiko aurkeztu du. Hurbileko merkataritza finkatzea, Iruña eskualdeko erakargune bihurtzea eta merkataritza 3. sektoreko beste arlo batzuekin uztartzea dira 3 helburu nagusiak.
Iruñeko udalak 2017-2021 aldirako merkataritzako plan estrategikoa aurkeztu du 3 helburu nagusiekin. Iruña eskualdeko erakargune bihurtzea, eguneroko gastuak hurbileko merkataritzara lotzea eta merkataritza 3. sektoreko beste arlo batzuekin uztartzea, hala nola, turismo, kultura eta aisialdiarekin. Merkataritza eredu berriak beste zenbait ezaugarri bilatuko ditu. Iruña bihurtzea merkataritza arloko berrikuntzako Nafarroako laborategi, asoziazionismoari bultzada berria emanez, aintzat hartzea sektorearen berrikuntzat txertatzeko eta modernizatzeko beharra epeluzera merkataritzaren iragankortasuna bermatzeko ezinbestekoa den aldetik, eta koordinazio bideak ezartzea sektorearen eta erakunde publikoen artean. Planaren aurkezpenera hiriko merkataritza sektoreko ordezkaria gonbidatu dira eta Iruñeko alkate Joseba Sironek eta tokiko ekonomia jasangarriko zinegotzi ordezkari Patrizia Peralesek parte hartu dute. 2017-2021 aldirako merkataritza plan estrategikoak zedarritutako jarduketa planak 5 ardatz nagusi ezarri ditu, 15 jarduketa ildo eta 50 ekintza. Lan horretarako egindako inbertsioa 23.958 eurokoa izan da. Otsaiak 28 gaur asteazkena gozen egunak utzi zigun albisten errepasoa egitera titularrekin. Arazo handia sortu ditu elurrak errepidean. Nafarroako gobernuak errepidean ez bidaiatzeko aholkatu du. Konstituzionalak baliogabe utzi du doako osasun arreta bermatzen duen lege Nafarra. Enrique Goñik atzo aldarrikatu zuen Nafarroako kutxari gertatutakoak ez duela erlaziorik iritzi publikoak urte hauetan jaso duen informazioarekin. Abiadura handiko trenaren lanak azkartu nahi ditu Madrilek, Inigo de la Sernako hartarazi du tramite ugari egiten ari direla eta 2023rako nahiko luke Nafarroako korridorea martxan jartzea. Abiadura handiko trenaren aurkako 2734 alegazio aurkeztu ditu Sakana trenaren alde plataformak. Amnistia Internazionaleko Espainiako ordezkari Estebal Beltranek agenda bateratu eskatu die eragile politikoei Nafarroako parlamentuan egindako agerraldian. Lab sindikatuak zerbitzu sozialen ratioa arautzen duen dekretua hobetzeko exigitu dio Nafarroako gobernuari. 2 atxilotu Nafarroan internet bidez haur pornografia trukatzea leporatuta. Iruñeko udalak merkataritza plan estrategikoa aurkeztu du. Hurbileko merkataritza finkatzea, Iruña eskualdeko erakargune bihurtzea eta merkataritza 3. sektoreko beste arlo batzuekin uztartzea dira 3 helburu nagusiak. Eta bertzerik ez gaurkoz. Mila esker zuen arretagatik eta asteazkena nahi. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.